galdera, baina zein barrote dugu eta hola itxure eta zertik oso dugu. Bueno, total esan dugu biok ikasi gendula Lardizabal eskolatan. Eta Lardizabal eskolak izena bakarra dauka berdinen. Ni horko txortan jaio nintzen, eta, bueno, egizateko nire hirugarren pixun, eta nire lehioak ematen zuen Arantxan etxean, Ibargun aldea. Lehiotik nahi ikusten zik. Ekar ikusten du, lehiotik, hau, bazatorren zea eskola, eta nire egiten nintzen, tak ikusten da. Gaizten egin biden da bat. Eta hemen zen, zea txarak, Iandako txara, Iandako txara, eta hemen zen zea txabola bat, eta gu gero juten ginen, eskolatik ateatakon, guztua eskapatzen ginen, eta juten ginen, orko txara, eta baso zentzen ginen. Bosturtekin hasi ginen, erderaz ez ginen ezarret. Euskera bakarrik eta golpen bosturtekin sartu gelan, erderaz ikasi behar. Eta dan ikasten genuen de Piapa, provincias de... improvisación de provincias de Andalucía, no hace Córdoba, Sevilla, Córdoba, Sevilla, Jaén, dana buruz. Eta, gero, pretérito pluscuamperfecto. Hoi dana. Erderaz dena. Dana erderaz, jotasun. Gero jodera okinen duen handikako ateratako baika erderaz iziteko, baina, bueno, berehala iziteko dut. Lagun artea, ez da, ziran eta eskola juten nien da, erderaz itxeitzen gendun, eta las pasado bat tarde eta hola, eta gero, baina, pixkat jabetu ginenen, euskalduna eginela, ez? Astuta eduki gendu, eta jabetu ginenen, euskaraz izketan hasi ginen, Arantxa, zan pixkator, gehiena bultzatzen gintuena. Pasatuko nahi izan da, begire basarri euskera, gure etxanetzen erderaz egin. Hasi ginen izkata dio erderaz, eskolan dena erderaz, etxeakun, eta ikiai mazkana ezken nintzen, eta esan zin, eskolan erderaz inbarra da bezmek etxen, euskaraz. Eta no, eta gero, jaunarten dara euskaraz egin gano, bai, jolasak, eta gara, jolasak beti. Zertan jolasten zien? Bueno, neskat, korrikako korrika egitzen du. Baloiak ino, Bazala dut baloiak egiten. Gure bai. Gure txeta egizan tarteko zeitan. Zein da zuen jolas favorito? Zein zan zuen jolas favorito? Kantatzen da musika asko gu, ez da? Musikola neskataldeek asko kantatzen da, ekartzen ginen da, kanta. Urtasun da, batzu solfeo, beste txistu. Gero txaranga bat eraskoan du. Txaranga bat. Eta zaude prest beti eskolari laguntzeko? Eskolari laguntzeko eta ni musikakin edozein laguntzeko beti presnak. Bai eskolan, bai etxen, bai ezintokitan. Zer ganen, ni akordioekin beti prest. Iago nena, amalau, amabosturten ezkera jo, zeura sariketa bat, eta euskera zala eta presentatu nintzen sariketa eta euskeraz eta sari bat eman zien, ordu asko, eta bat, ez da? Eta pentsatu nahi, zenba diru, eusin ditu liburu batzuk euskeraz, kostatak, zate etzan nahi jarra sari liburu euskeraz briatzea, zen ordizia eta eusin ditu. Eta pentsatu nahi, baina igual, euskeraz idazten hasiko naiz. Eta gero asko gozatu izan zaitu idaztea, eta beti biltzen ez kuadernokin. Gaur ekarri dizek adibidez bat, ez?